Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur funtzioak ikusiko ditugu. Bideo honetan 3 funtzio hauek emango dizkigute eta gu grafikatu beharko ditugu. Lehen funtzioa, i berdin lau isa, esan genezake gehi 0 dela, betikoa. Funtzio hauen ezaugarri bat 0,0 puntutik pasatzen dela, beraz, zuzenean jarri dezakegu 0,0 puntua. Puntu bat eman da bakarrik balioko luke, ze 2 puntukin ja zuzen bat egin dezakegu. Beraz, bat ematen badiogu, isa bat, i lau. Beraz, bat, lau. Bigarren funtzio hau. I berdin lau isa gehi bi. Ordenatu jatorria n zenbakia bi izango litzateke, beraz, bat bi, ja, funtzio hau puntu honetatik pasatuko da. Beste puntu bat ematen badiogu, bat, i6 izango da, beraz, bat, bi, hiru, lau, bost, 6 hemendik egongo da, eta zuzen hau egin dezakegu eta ahaztu egin zait aurreko funtzioa irudikatzea. Beraz, hau izango litzateke. Beraz, hemen zer ikusi dugu. Ikusi dugu bi funtzio hauek paraleloak diela. Ez? Goratzen zarete, orain dela bi bideo ikusi genuen nola malda bera denean, hau da, m bat berdin m2 funtzio hauek paraleloak dira. Beraz, kasu honetan ikusi dugu nola i berdin lau isa eta i berdin lau isa gehi bi paraleloak direla. Ze malda angelu hori bera delako. Oin beste funtzio ikusiko dugu. 0 ematen badiogu, bi izango litzateke ordenatu jatorria, beraz, funtzio hau be puntu honetatik pasatuko da. Eta hemen ja ikusi dugu aurreko bideoan ikusi genuena, nola m bat berdin minus bat zati m biden funtzio hauek perpendikularrak direla. Beraz, zuzenean hartu dezakegu eta egin dezakegu funtzio honi perpendikularrak. Baina goazen puntu bat emutera. Bat ematen badiogu, lau hobeto, holan zenbaki osoak izango ditugu, minus bat, bat bi hiru lau, hemen egongo ginateke, izango genuke minus bat gehi bi, bat. Beraz, lau, bat puntua. Mendik, izango genuke, lau, i, bat. Beraz, ikusiko dugu, nola zuzenean, egin genezakeen, genikilako ja, m bat berdin minus bat zati m bidenean perpendikularrak direla, zuzenean egin genezakeen eta esan beharrezkoa puntu hauek kalkulatzea, baino gu frogatu egin dugu, kasu honetan berriro, m bat berdin minus bat zati m bidenean funtzioak perpendikularrak direla. Beraz, funtzio hau bi hauei perpendikularrak die. Beraz, kasu honetan ikusi dugu, aurrekoan ikusi genuen, aurrekoetan ikusi dugun dana, egin dugu birpaso oso bat. Funtzio, proportzionaltasun funtzioak, ezaugarriak 0,0 puntutik pasatzen den eta abar, funtzio hau, kuadratikoa, hau ordenatu jatorretik pasatzen dena, bi hauek malda bera denez paraleloak direla, eta azkenik funtzio honetan m bat berdin minus bat zati m bidenez perpendikularra dela. Beraz, aurreko bideoan ikusi genuena dana, praktikan jarri dugu. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustagatik. Gogoratu, zaizo zaretan eta goi porrian jarraitu jakindun.